Zenideok, harritukietako Andre Mariaren bederatzurrenean sartua gaude. Maria zeruko atea da. Bere bidez zerua, Jesus jauna, lurrean sartu da. Mariarekin egiten ari garen bederatzi eguneko bidai honetan, fedea izateak zer esan nahi duen ikasten ari gara. Hasi dezagun pozez gaurko ospakizuna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza, geure anima, eukaristionetan parte hartu alizeteko. Erroki jauna, Kristo erroki, erroki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, erruki zaintzen duzu zeure herria eta maitasunez gidatzen. Gregorio Aita Santuaren otoitzari esker, emaiezu jakinduri espiritua, Elizaren ardura eman diezun hartzaiei, hartaldearen santutasuna hartzainen betiko poz gerta dadin. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta regebizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, espirituak dena aztertzen du, baita jangoikoaren barrena ere. Nork ezagutu dezake gizakiaren barrena, bere baitan duen giza espiritua baizik. Era berean, inork ez dezake jangoikoaren barrena ezagutu, jaikoaren espirituak izan ezik. Eta guk ez dugu munduaren espiritu hartu, jangoiko handik datorrena baizik. Honela, jainkoak eman dizkigun doaiak ezagutu ditzakegu. Gauza hauek ez gara mintzo giza jakinduriak irakatzitako izkeraz. Espirituak irakatzitakoaz baizik. Espirituaren gauzak, espiritu hartu duten gizon emakumei adieraziz. Giza maila hutsez, gizakiak ez du onartzen jangoikoaren espirituari dagokiona. Ez du zentzurik berarentzat eta ezin du ulertu, espirituaren argitan bakarrik azter daiteke eta. Espiritua duenak dena juzgatzen du. Bera ordea ez dezake inork juzgatu.
Izan ere, nork ezagutu du jaunaren pentsaera? Nork irakatz diezaioke? Guk hala ere Kristoren pentsaera dugu. Jaunak esana. Errukiorra eta bihozbera da jauna. Azerregaitza eta ongi nahiaz betea. Ona da jauna guztientzat. Gupidaz betea bere zorkari guztientzat. Gorez zaitzatela jauna zeure zorkari guztiek, bedeinkatu zeure fededunek. Aipa bezate zure erregetza ospetsua, mintzabite zure ahalmenaz. Profeta handia sortu da gure artean, eta jainkoa bere herria salbatzera etorri da. Jauna zurekin Jesucristoren evangelioa San Lukasen liborotik. Aldi hartan, Jesus Galileako Kafarnaum hirira jaitsi zen, eta larun batetan jendeari irakazten zion. Txunditurik zegoen jendea, haren irakazpenaz, nagusitasunez hitz egiten baitzuen. Bazen zigan sinagogan espiritu gaiztoaren menpe zegoen gizon bat, eta oihu bizian hau zioen. Zer du gurekin, Jesus Nazaretarra? Gu ondatzera alator. Bazekiat norra izen, jangoikoaren santua. Jesusek gogor erazon zion, isiladi, eta atera gizon horrengandik. Deabruak jende tartean lurrera bota zuen gizona, baino bat ere kalterik egin gabe, atera zen harengandik. Ikaraturik gelditu ziren denak, elkarri galdezka, zer da hau? Nagusitasunez eta indarrez agintzen die espiritu gaiztoei, eta hauek atera egiten dira. Jesusen entzutea herrialde hartako bazter guztietara zabaldu zen. Jaunak esana. Jesus gaurko egun honetan pertsona batekin topo egiten du. Eta pertsona horrek etsai bat.
du barruan. Jesusek esaten die irten, isilik eta irten zaitez. Are, isildu egiten da eta irten egiten da gizon harengandik. Badaude bi hitz honekin zerikusi daukebena. Euskerazko lehengo itzuleran edo lehengo librutan hitz berbera erabiltzen zuten. Oingo honetan hitz desberdine ibiltzen dute eta beste bat da. Leheno ibiltzen zuten bi alditan harriturik zeuden. Alde batetik esaten zuen harriture zeuzkan denak bere erakutsiekin. Eta gero bukaeran guztiak harrituri zeuden. Gaurko honetan esaten du alde batetik txundituri zeuden eta ikaraturik gelditu ziren denak. Harriturik gelditzen ziren Jesusi aitu ez. Jesusi ikusita harrituri gelditzen ziren. Eta gu ere, Jesus ikusiko balima genuke, edo Jesus aituko balima genuke, harriturik geldituko ginen baitare. Porque azkenin, han inguruen zeuden pertsonak, etzien danak Jesusi jarraitzen ziotenak. Para nada, ez. Horire gaur egun pasatzen da. Guri hori eskatzen zaigu. Jesusi alde batetik on egiten dio munduari geure sinismenak. Hau da, mundua jakitea guk zerbait gehiagotan edo Jesusengan sinismena dugula on egiten die, harrituta gelditzen die. Nola da posible pertsona hau ez du inungo gauz rarorik eta Jesusengan sinisten du. On egiten die. Eta on egiten die porque behaien barrutan zalantzak, galderak, kezkak sortzen dira. Eta bizitza hori da. Zalantzak, galderak, kezkak sortzea eta haiei erantzutea ahal balima da edo ahal balima dugu. Beraz, geure koherentzi hori on egiten dio munduari. Eta koherentzi hori nola bizi daiteke? Erderaz, bi esamolde daude oso argilek dienak, ezta? Alde batetik esaten du, los ojos son el reflejo del alma. Eta bestie, la boca habla lo que habita en el corazón. Hau da, gu barruen daukaguna, geure Jesusekiko dugun erlazio hori, barrutik bizi balima dugu, geure azala ere, azala hitz egingo du hortaz, naiz eta gu ez nahi izan. Bai? Hori da politia, ez? Gu maitasunean bizi balima gea, geure ekintzak, geure hitzak, geure bizimodo osue maitasun arrastoa utziko du geure bizitzan. Eta gure inguruan dabiltzan pertsona horiek maitasun ikutu hori usaituko dute eta nabarituko dute gugan. Beraz, hoxe da bizi behar duguna, ez? Charles Moore, estatu batutakoa, apaisa, idazlea, hezitzailea eta linguista dana, hau esaten zuen konferentzi batean. Betu gure testigantza
Ez da izan behar kaletik jun eta bullaka hastea, Jesus maite digu, Jesus bizi da, berak esate zuen, guk bizi berra daukegu isiltasunez, zergaitik geure isiltasun hori bullaka hasiko da, utziko degun arrastoan. Ez? Hori da ederra, ez? Barrutik bizi deguna, geure arrastoan, pasatzen gean lekutik, besteek ikustea. Honekin bukatzen dut. Santa Teresa de Calcutak esaten zuen, no os permitáis que nadie se vaya peor de lo que ha venido a vuestro encuentro. Si una persona después de estar con vosotros tiene que irse mejor, porque lo único que le podemos dar a las personas y lo único que necesitan las personas es el amor de Dios. Por lo tanto, todas las personas que vengan a nosotros se van a ir mejor. Boixe eskatzen diogu gure Jangoikoari. Gurekin topo egiten duten geure zenidiek, eman dezaigula, daukagun ederrena, Jangoikoaren maitasuna. Eta zenideok, jodezagun Jangoikoaren gana, geure otoitzak entzun dizan eskatuz. Elizaren alde, jaunak pakea eta batasuna eman diezaizkion, eta gaiz guztietatik babesturik evangelioaren zerbitzari leial egin dezan. Egigun otoitz. Elkar maitatezagon, egigun otoitz. Para que la paz renazca con fuerza en el mundo y en cada uno de nosotros, y así seamos capaces de perdonar. Roguemos al Señor. Elkar maitatezagon, egigun otoitz. Ezinean, gaxo, edota gozerik daudenen alde. Jaunaren laguntza eta gure arreta eta eskuzabala falta ez dezaten. Egigun otoitz. Elkar maitatezagon, para que nuestras comunidades cristianas sean lugares donde sepamos tratar y cuidar de los más necesitados, de los olvidados de nuestra sociedad, y donde se vivan la acogida, el respeto y el perdón. Roguemos al Señor. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amén.
Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Egizu jauna, geure onerako izan dadila Gregorio Santuaren egun honetan egiten are garen eskaintza, opari honen bidez, barkatu baitituzu mundu guztiaren bekatuak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri ezkerrak matea, jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti ere korri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren eriotza ospatzen baitugu, fede biziz, haren piztuera itortzen, eta itxaropen sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingero guztiekin batean, goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santo gehar dauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz, eta odol egin daitezen guretzat. Berak zaldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zure eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzairekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun, Sagrario, Madalen,
eta Bixente. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeura arpegiren argitan. Errukizakizki guarraingu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizke izan diren santuekin. Haiekin batean gortzitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta jaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta dezagun. Zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala horretan ere. Egunotako gira, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diregon ezkero. Ezkaitza zutzitan talbian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pake agurgonotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorinaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den, zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet neure pake ematen. Begira zure Elizaren sinizmenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Ni ez nahi, Señor, zunere txena zartzen. Baina ez aziz bat, eta zendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Kristo eman diguzu jauna, biziaren ogi. Egizu Gregorio Santuaren jaia ospatzean, Kristo maisu harturik, ikas dezagula zeure egia eta maitasun egintzetan bete. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, barkau, jauna zuekin, eta bedenka zeitzatela jangoiko alguztitunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Jesús en ama, Virginia maitena, aburritxasoko izan, diztiratzailea. Abur zeruko egozki, poskidaz betea. Katarien, kaiata estalpea. Agorbe Katarien, kaiata estalpea. Baina zugandik alde, bihotzak ezin du, zure gana dijoa, zugan bizi nahi. Birgin paregabea, bebenkana zazon, Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gaun bat izan dezazuela.